Bilera sortari, batzarrokin Osakidetza indartzeko gutxieneko akordio bat adostu eta autogobernuan sakontzeko asmoa du buruzagi jeltzaleak. Sumarrek beretzat lehentasunezkoak diren 3 gai nagusiren inguruko proposamen zehatzak aurkeztu ditu bileran. Adi Alba Garzia Sumarren lehendakari gai izandakoaren adierazpen. Akordio handiak lortzeko ereduak eta neurriak behar dira. Alokairuen prezioak mugatu, alokairu publikoko etxebizitza parkeen aldeko apustua egin, piso turistikoen ugaritzearen erabateko geldiketa eta atzerakada, Osakidetza zerbitzu publiko gisa indartzeko lan egitea, itxaron zerrendak behin betiko murriztea eta zerbitzuen desprivatizazio prozesu bat hastea premiazkoa dela planteatzen dugu. Energia berriztagarrien erabilera bizkortzeko, autokontsumo kolektiboa sustatzeko eta energia komunitateak bultzatzeko beharrezkoak diren lege aldaketak bultzatzea. Arratsaldeon, atzo abiatu ziren Baionako bestak, aurrendako txanda da bestaren lehen gauaren ondotik. Eguerdian iratzarri dute Leon erregea herriko etxean, izan ere egun osoko egitaragoaz gozatzeko parada izango dute. Chers amis, est-ce que je peux compter sur vous pour qu'on se retrouve demain à midi pour réveiller le roi Léon? Ekologismoa, feminismoa eta elkartasuna zan behar dira gure besten balore nagusiak. Edozein motatako erasorik ez du bere lekua bestetan. Arrazakeriak, xenofobiak, transfobiak eta homofobiak bestetatik desagertzea urgentziazkoa da. Eta borrokatuak izan behar dute hemen eta denetan. Espainiako erkidegoek bidaiderik gabeko 400 adingabe migratzaileren borondatezko banaketa adostu dute, baina Espainiako gobernuak dagoeneko ohartarazi du kopuru hori ez dela nahikoa eta gaiari lege aldaketa batekin heltzeko premia berretsi du. Aurrez iragarri bezala, Hego Euskal Herrira 33 iritsiko dira eta 18 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 15 Nafarroara. Migrazio realitatea estrukturala da, ez koiunturala. Horregaitik, egiturazko kontingentzia plan bat planifikatu eta antolatu beharra dago. Batik bat, adingabeen giza eskubideen urraketak saiheste aldera. Planifikazio faltaren ondorioz eta joko arau argirik ez badago, leialtasun egokirik ez dago eta familia erreferenterik gabeko gazte askorekin topatuko gara. Arantxa Tapia Iñigo Urkulluren 3 gobernuetan garapen ekonomikorako sailburua izandakoa eta Gotzon Sagardui aurreko osasun sailburua Euskal Herriko Unibertsitatera itzuliko dira.
Osakidetzan 120.000 erabiltzaile Osakidetzako mediko espezialista baten kontsultaren esperoan daude. EH Bilduk eta PPk egindako eskarei erantzunez datu hori helarazi dio Alberto Martínez Osasun Sailburuak Eusko Legebiltzarrari. Itxaronaldia 68,5 egunekoa da batez beste. Donostian 300 pertsona baino gehiago pobrezia eta muturreko bazterketa egoera bizi dutela jakinarazi dute kaleko afari solidarioak eta hiritarron harrera sareko voluntarioek. Udalari eta Foru Aldundiari pertsona horientzako baliabideetan gehiago inbertitu dezala eskatu diete. Emakumearen Euskal Erakundeak erresistentzia antifeministak azterlana aurkeztu du ostegun honetan. Erresistentzia antifeministak esan bezala emakumeen eta gizonen berdintasunari buruzko ikerketa lanei ematen dien bekaren bitartez lagundutako lana. Bada ikerlanaren arabera erresistentzia antifeministak globalak dira eta orokortuta daude. Mikel Klaber. Erresistentzia antifeministak izeneko ikerlana aurkeztu du gaurkoan, emakundek feminismoaren aurrerapenen kontrako erresistentzia uholdeak ematen direla, ondorioztatu du Deustuko Unibertsitateko ikertzaile talde batek egindako lanak. Eduki digitalak aztertu dituzte eta bertan erresistentzia modu eta eredu ugari aurkitu dituzte. Besteak beste, feminismoaren beharra ukatzea edota mugimendu erradikaltzat hartzea. Diskurtso mota honen arriskua azpimarratu dute eta ekintza politikoaren beharra aldarrikatu dute. Erresistentzia antifeminista globalak orokortuta daude, baita Euskal gizartean ere emakundek bultzatutako ikerketa baten arabera. Deustuko Unibertsitateko talde batek Miren Gutierrez ikertzailearen gidaritzapean egindako azterlanak eduki digitalak aztertu ditu. Aurrerapen feministen aurkako erreakzioak non nahi aurkitu daitezkeela ondorioztatu dute. Aztertutako edukietako bat EITBren Lokatza podcasta izan da. Erresistentziaren eredu ugari aurkitu dituzte hainbat emakumek podcastean emandako testigantzetan. Aurkitu dugu ere erruduntasuna, abortorako eskubidearen aldarrikapenak aldi berean dakarren erruduntasun hori, edo zein aldarrikapen egiteak sortzen duen, besteengan sortzen duen deserosotasunaren gaineko erruduntasuna, zilegitasunez aurkitu dugu ere bai, emakumeak futbolean, bertsolaritzan, sukaldean, politikan aritu daitezke, baina beti bigarren maila batean mantentzen badira eta zarata gehiegi egin gabe. Aurkitu dugu ere mehatxua, esparru publikoan ahotsa hartzen duten emakumeek edo gatazka sorrarazten duten emakumeak indarrez isilaraztea. Feminismoaren beharra ukatzea, mugimendu erradikaltzat hartzea, gehiegizkoa dela esatea edota errepresio zuzena dira aurkitutako ereduetako batzuk.
Emakumeen eskubideetan emandako aurrerapenen aurkako erresistentzia bezala identifikatu dituzte jokamolde hauek. Beti existitu badira ere, gaur egun mezu horiek modu orokortuan eta berehalakoan zabaltzeko aukera dago eta batez ere mutil gazteengan eragina dute. Azken urteetan ikusi dugu antifeminismoarekin, emakumeen aurkako indarkeriaren ukazioarekin, misoginearekin, matxismoarekin zerikusia duten mezuak gero eta ugariagoak direla kanal digitaletan, sareetan, bideojokoetan eta bar. Teknologiaren bitartez mundu ikuskera konkretu bat eratzen eta zabaltzen da eta bereziki eragina du gazteen artean. Diskurtso horien aurrean erne egotearen beharra azpimarratzen du ikerketak. Berdintasunean eman diren aurrera pausoen aurreko erreakzio bada, aldaketa zantzuak geldiarazteko saiakera bat, eta genero ikuspegiak politiketan eta praktika sozialean txertatzea oztopatzeko. Beraz, adi egon behar dugu. Euskal gizartean ere prebalentzia duten diskurtsoak dira hauek. Horiei aurre egiteko, erresistentzia ereduak identifikatzen ikasteko deia zabaltzen du ikerketak eta batez ere, ekintza politikoaren beharra azpimarratzen du. Etxebizitzaren arloan dauden arazoi eta gabeziei aurre egiteko asmoz Eusko Jaurlaritzak merkatu libreko etxebizitzak erosi nahi ditu parke publikoan ditu eta ondoren alokairu sozialera bideratzeko. Hala iragarri du Denis Itxaso etxebizitza eta iris agendako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan egin dioten elkarrezketan. Denis Itxasok etxebizitza eta hiri agendako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan etxebizitzaren inguruko arazoi aurre egiteko asmoak aurkeztu ditu. Horretarako gobernuak etxebizitzaren itun soziala biziberrituko duela adierazi du Itxasok. Aurreratu nahi dizut, datorren asteazkenean lehendakaria buru izanik bilduko dugula paktu hori, eta paktu hori biziberritu nahi dugu. Biziberritu nahi dugu batez ere, lehen esaten nuen bezala, etxebizitzaren arazoa ez dalako bakarrik botere publikoen kontu bat, hor eragile asko dago. Eta udalek ere esku hartu behar dute. Eta gastu fiskala eta fiskalidadeak importantzia handia dauka. Eta noski, Jaurlaritzak berak datozen 4 urtetan egingo dituen ekimenak ere azpimarragarriak izango dira. Eusko Jaurlaritzaren asmoa etxebizitza merkatuan sartzea izango da eta horretarako alokairuko 7.000 etxebizitza publiko merkaturatu nahi dutela azpimarratu du sailburuak. Aukera desberdinak egongo dira helburua lortzeko, alde batetik erosketa zuzena egitea eta bestetik saltzen ez diren etxebizitzekin adostasun batera heltzea etxeak erosteko. Etxebizitza hutsik, askotan esaten dira, ez? Zenbat etxebizitza hutsik daude? Momentu honetan kudeagarriak izan daitezkenak 15.000 soilik eta horietatik zonalde urbanoetan gutxiago dira. Alegia, hutsik esaten direnean hori konponbide bat izan daitekela, hortan gero sartzen zeranean ikusten duzu, aiztela hain erresa, horiek gero merkatuan jartzeko baliagarriak izatea. Itxasoko gogorarazi duenez, hainbat faktorek eragin dute etxebizitzaren arazoan eta tentsioari aurre egiteko legegiltzaldi honetako etxebizitza sailak lan egingo duela adierazi du. Iruñean San Ferminen ekuatorea pasata txarangek hiriko kaleak alaitu dituzte. Ikusi.
Giro ezin hobea dago dudabarik, gainera eguerdialdean bazkari feminista antolatu du Iruña herriko mugimendu feministak. Iruñean izan da Euskal Abentura espedizioa, bertako begirale batekin izan da Maika Telebista. Adi. Euskal Abentura da espedizio nomada bat, Euskal Herria osoa zeharkatzen duela, 127 gazte eta 30 begiralerekin, eta Euskaratikan eta Euskaraz bizi den proiektu bat. Esandakoa, 16-17 bitarteko 127 gazte aurtengo urtean behintzat, eta 30 bat pertsona kamiseta urdinakin, bai osasun lantaldekoa, komunikazio lantaldekoa, koordinazioa, xerpak eta abar. Helburu nagusia bada gazteen artean euskarazko sare bat sortzea, ez? Azken batean halako espedizio eta bibentzia batean markatuta uste zaitulako, oroitzen duzulako, hemengo harremanak luzerako dijoaz, eta harreman horiek euskaratik diren momentutikan, harreman horiek ere etorkizunean euskaraz garatzea da helburua. Eta hartara Euskal Herri guztiko gaztiak egonda, sare hori Euskal Herri mailan zabaltzea, horixe da helburua. Astebete dara magu, pixkanaka ez ezaguna ziren ez, lehenengo gunean atarratzen, eta azkeneko gunetako ezagutza jolasekin eta talde dinamikekin badoa, taldea kohesionatzen eta San Ferminak lehenengo etapa horren kulminazio bat ere bada, ez? Erromerian elkarrekin batera, ez ja norbanako edo kuadrilla txikietan, baizik eta bloke edo kolektibo bat bezala parte hartzea, bada gazten edo talde kohesioa lantzeko, asebetetzeko momentu polit bat. Hombre, tartean, nafarrak baditugu gaztien artean, jaiak badira, nafarrak izan gabe ere San Ferminek badute deialdia, ez? Eta orduan, espedizioan bertan ere honea etortzea, festaz disfrutatzea, Nafarro oinezekoek gainera egin diguten harrera beroarekin, Nafarroko gobernuak, Euskara Bideanek eta Iruñako udaletxeak egun digun harrera. Bada jaian erabat involukratzea eta espedizioan egonda ere jaia erromeriaz, disfrutatzea azkenean gaztea dira. Jaietara bertaratzea beti da pozgarria. Gaur aurkeztu dute 2025ko ibilaldia, galdakaon izango da heldu den urteko maiatzaren 25ean eguzki begi ikastolak antolatuta. Magaletik herrire, euskara erdire. Hezkuntzari loturiko berrekin segitzelak deituta 77 lanpostu finkatzea eta kontsolidazio prozesuak zabaltzea aldarrikatu dute Bilboko Hezkuntza Sailaren egoitzaren aurrean.
Bilbon ekologistak martxanek pisu turistikoek hirian duten eragina aztertu du eta horri buruzko ikerketa aurkeztu du gaur. Ekologistak martxanek pisu turistikoek Bilbon duten eragina aztertu du eta horri buruzko ikerketa aurkeztu du. 2016 eta 2023 urte arteko datuak jaso dituzte ikerketan eta Bilboko 4 gune tentsionatu hartu dituzte kontuan horretarako. Txosten mardula aurkeztu dute Bilboko ekoetxean eta hainbat ideia nagusi azpimarratu dituzte, besteak beste ez dagoela gentrifikaziorik, bai ordea bizi kalitatearen galera. Hori dela eta ezinbestekotzat jo dute etxe bizitzari berezko funtzioa ezartzea. Etxe bizitza eskubidea bere funtzio soziala bete beharrien gaur egun negozioa bihurtzen ari da, eta beste aldetik bizitzeko moduak batez ere espazioa sozializatzeko unean gauzak zeharo aldatzen ari dira. Ikerketan ondorioztatu dute Bilbon aztertutako 4 guneetan aniztasuna handia dela eta ezin dela orokortu etxe bizitza turistikoek duten eragina eta etxe bizitza eskuratzeko arazo gehien duten kolektiboak gazteak, migranteak eta ikasleak direla adierazi dute. Izan ere, arazoa alokairuaren pixkanakako garestitzarekin lotuta dago eta ez zuzenean behintzat pisu turistikoen gorakadarekin. Azkenik burbuila turistikoaren leherketa gertu ote dagoen hausnartu dute. Monolaborantza, monokultiboa, azkenean jarduera bakarra izateak dituen arriskuak ere hortxe dauz. Gure ustez hiri eredua kaltetzen ari da, turisten karbono aztarna asko handiagoa da, ekonomia asko anitzago izan behar da, eta hiri ereduan gure ustez porrota egingo du. Etxe bizitza turistikoak jarduera turistiko gisa pixkanaka ezabatu beharko liratekela uste du ekologistak martxanek. Eta bien bitartean, AZET etxe bizitza sindikatuak pisu turistikoa okupatu du Bart Bilboko San Francisco auzoan eta ekintzaren helburua turistifikazioaren ondorio suntsitzaileak salatzea izan da. Ertzaintzak protestan kateatutako 2 kide identifikatu egin ditu, baina aske geratu dira. Ingurumen alorrean programa berri bat abiarazi du Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak enpresak deskarbonizatu eta emisioak murriztea helburu. Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak enpresak deskarbonizatzeko eta emisioak murrizteko programa bat aurkeztu du. Enpresen lehiakortasuna mantenduz beti ere. Deskarbonizazioa, aukera, aberastasuna eta kalitatezko enpleguan bihurtzeko bide orria da. Deskarbonizazioan aurre hartzen duten enpresak aukera gehiago, abantaila gehiago eta etorkizun hobeagoa izango dute. Helburutza dute 2030erako isurketak 45% murriztea 2005 urtearekin alderatuta. Jose Ignacio Asensiok esan du Gipuzkoa bide honean doala. Guk egin dugun ibilbidea zer esan nahi du? 36 ja jetxi dugula, gure emisioak eta gure helburua da 2030ean 45%era iristea. Dena den 2045erako neutraltasun energetikoa eta ekologikoa lortu nahi du Gipuzkoak, isurketak 90% murriztera heldu nahirik. Horretarako baliagarri izango dituzte zenbait tresna. Eta horrek zer egin behar dugu. Energia berriztagarriak erabili, efizientzia energetika lortu, ekonomia zirkularreko irizpideak bideratu, eta noski horretarako bai diru laguntzak eta bai fiskalitatea erabiliko dugu ibilbidea laguntzeko. Trantsizio ekologikoaren zuzendaritzak deskarbonizazioa gutxitzeko abiarezitako programa berriek 6 ekintza ardatz ditu. Deskarbonizazio plan sektorialak, enpresentzako autodiagnostiko tresna bat eta laguntza zerbitzu pertsonalizatua dira programa berriaren barruan abian jarriko diren ekimenetako batzuk. Baita enpresek deskarbonizazio prozesuan finantza laguntza emateko diru laguntzen lehorro bat ere. Finean Aldundiaren esanetan karbono aztarna murrizteko neurri zehatzak hartzen dituzten enpresek lehiatzeko abantaila argia izango dute. Kiroletan Mikel, ze berri dugu? Igandean izango da Gasteizko Ironman probaren 5. edizioa. 58 herrialde ezberdinetatik ailegatutako triatletak egongo dira Gasteizen.
kirolari profesional izango dira proban parte hartuko dutenak. Osotara 1800 triatleta egongo direlarik. Ulibarri Ganboako uretan abiatuko da lasterketa 3,8 kilometroko ibilbidea osatuz igeri eginez. Ondoren lautadan zehar abiatuko dira 180 kilometro osatuz bizikletan. Proba Gasteizko kaleetan barrena bukatuko da, 42 kilometroko maratoia egin eta gero. 1700 kirolarik hartuko dute parte igandean izango den Gasteizko Ironman proban. Munduko kirol probalik zailenetako bat da. Arabako hiriburuan 5. egingo dena. 58 herrialde ezberdinetatik ailegatutako kirolariak izango dira igandean Gasteizen. Horien artean 100 kirolari profesional, Ironman kategoriako munduko txapelduna den Sam Laidlaw barne. Bertan egongo da ere Gurutze Frades Durangarra, aurreko urteko Gasteizko Ironmana irabazi zuena. Igeriketa, txirrindularitza eta korrika probak burutu beharko dituzte Araban barrena. Ulibarri Ganboako urtegian abiatuko da lasterketa. Bertako uretan 3,8 kilometrotako ibilbidea egin beharko dute kirolariek. Behin uretik ateratzen direnean, bizikleta hartu eta Arabako lautada zeharkatzen duen zirkuituan barneratuko dira, 180 kilometro osatuz. Bizikleta utzi eta korrikan jarriko dira parte hartzaileak. Gasteizko kale esanguratsuenetan barrena maratoia osatuko dute, 42 kilometroko ibilbidean zehar. Inguru paregabean murgilduko dira kirolariek igandean. Aurtengo edizioa gainera Ironman Pro Series zirkuituaren parte izango da. 9 herrialde ezberdinetan jokatzen den zirkuitua da hau. Europan egingo dituen geldialdi bakanetako bat Arabar hiriburuan egingo duena. Besterik ez oraingoz, informazio gehiagorako gure webgunea duzu eskuragarri, 11.eus atari arratsaldeona pasa.